Abenduaren 7an sartu gina den Frantzian, 24 lakarigatz azukre biren erdian, ustez sekreto haundian, pasagina den mendian. Jogen duen ziburu, ustez guztiak seguru, bigaztegak ezkongaiak, zaharrak gina den hiru, irabazi nahi zerbait diru, kukuak makur jodigu. Handik bigara munean, ama Virginia egunean, bintingarda ikusi nuen, ene karga bizkarregan, aski umore honean, sartu zana duan.